Euskal Herriko tromboi jotzailerik onenari, ospetsuenari, ezagunenari ongi etorria emateragoaz gure kasara zuzenean Londrestik dator Pello Reparaz! Apo Pello! Ongi etorri! Apo Pello! Ez den jo, izan. Jarri lasai, zer moduz Pello? Ongi Xamier, bai. Esan dugu Londrestik zatozela zuzenean. Zertan ari da Londresen Pello Reparaz? Ba, ikasten. Asko dago ikasteko eta hor gaitze, bai. Ikasten, ze ikasten ari zaren esan genezake? Ba, abestigintza eta ekoizpen master bat ikasten ari. Masterra? Bai, master bat da. Hombre, claro, ez da makrame izango, eska berze galdera klase. Masterrak ikastaroak ez dakit, hor gauza asko dago egiteko. Baina musikakin zer ikusi auki behar zuen, ez? Ba, ala dauka azkenean, abestigintza eta Bai. musika ekoizpen masterra ari zara. Baina, benetako Pello Reparazek zuka lehia, musikaz oraindik ere gehiago ikasi beharra dauka? Uf, asko dugu ikasteko, bai. Nik uste dut deno dugula ikasteko eta nire kasuan gainera asko dut eta nuen eta daukat oraindik, ez? Ano hartu naiz gehiago, ez? Esan dut, hemen ere banekien hortara joan nintzen, baina ano hartu naiz are gehiago dudala ikasteko eta asko dagoela eta mundu bat dela hau egia. Kanpora joan behar izan duzu, hemen horrelakorik ez dagoelako. Hala da, bai, ez dago hemen. Ez dago horrelako ikasketarik ez da hauetan. Master horren izena esan zenezake, Pello? Masters in Songwriting. Masters in Songwriting. genezake, masterra bera ez, baina izena behintzat, master zaio zu Ingeles ez da? Ingeleraz, bai. Eta ondo moldatzen zea? Bueno, hori erlatiboa da, ulertzeko bai eta besteek ere ulertze jate, beraz. Horraino heltzen naiz nahiko. Galetu nahi duzu zerbait ingelesez, edo? Ez, nahi nun hori jakin. Kuriosidadea. Ingeles ez gutxi da. Hala ere Pello bada ez, ze igual etxean bakarren bat apuratu ingo da eta esango du, ostra, baina benetako Pello ja Londresen dabil eta ez dabil gehiago bendetarekin. Egin du. Bendetan jarraitzen duzu. Bai, noski, eta bendeta hor dabil. Sekula baino potenteago eta plan oso handiak ditugu, egia esan, aurtengo eta datorren urterako. Duela 10 urte hasi zineten ja, Pello. Orain arnaz pixka bat hartuta, pentsatzen jarrita, wow, ze izan da zuretzako bendeta? Ba, hori bai izan dela ikastea eta... Hori bai masterra, ez da? Azken hori bai masterra, bai, 10 urtekoa. Ez, eta benetan, ez dakit, nire gazteria osoa azkenean benetan pasa dut. Eta hor ikasi dute eta hor egin naiz, gaur egun naizena ez, nola baitere ez, eta benetan dena izan da niretzat, orain arte noski gauza handia. Eta izan da dira oraindik ere urte askoan, noski. Tira, bai, noski. Halere, Londondik etorri zara, eta guk arrasto jarraitu dizugu. Izan ere, zure argazkiak eta sare sozialak eta erakatuta, zure bidaiaren halako reportaje grafiko bat osak genezake. Esaterako, badakigu Pellok hegazkina hartu zuela. Aireportutik hegazkina hartu, eta Londonera iritsi zinen. Anda, Pello. Txagoneko bertan, hori da. Eta non bizizaren ere, edo ikasle txartela ere badaukazula, badakigu. Begira, txartel eta guzti. Ikastera joan zarela, dena frogatuta geratu da, alegia, guk zu hona etortzerako, ja zure pixka bat horrela jarraituta bagen neukan. Bai, Instagram duela ez hilabete asko egin nuen eta hori hor dagoelarik ja ez dago ezer esaterik. Baina elikatzen duzu eta gustatzen zaizu hori ere, ez da? Bai, kontaktua daukatola jendeakin, bueno, berri xamarra naiz hor, baina gustora gustatzen zait. Egia da Instagramek engantzatzeko kapazitatea ere badaukala. Zu engantzauta zaude? Hombre, egunero ibiltzen naiz, hor salsan. Ez egunero zerbait ez dut jartzen, baina askotan jartzen dut eta jartzeko edo publikatzeko ez bada, beste denak kotilatzeko, seguro. Eta lagunak nun dabiltzan eta ezagunak zertan dabiltzan jakiteko ere tresna polita da. Ez dakitzen horretan ikasten ari zaren master horrek eragiten duen, esan nahi dut, musika eta internet eta inguru horiek guztiak ere uztartzen ikasiko duzula bertan, ez da? Bueno, igual inguruan dituen jendeai eskerta hola, bai, masterra bera ez. Ze hor badira bai, unibertsitatean bertan, hori unibertsitatea da dena musikarekin erlazionaturikoa, eta badira industria sekzioak, abestigintza, bai abeslarientzat eta dena delakoentzat, nire zehazki master bat da eta ez du horrelakorik lantzen, baina bai, han biztan da agerian da zein den asunto horien garrantzia eta jende guztia oso atento dabil horietara bai. Oso adi esan duzuzuk, eske ni ari nintzen orain begira. Zurine. Bale, komunean eserita zaudela. Baina kareta horrekin, maskara horrekin ze pasatzen da, Zurine? Bendeta. Eta... Bendeta ez alda...
Baina, ber, ni informatu ditzen. Baina ez da Zirako beneta- ez duzu bota bomba, Ez, ya está, bai. Ba, ja, oain. Ja, usai hasi danen. Ez da bendeta hori, da beste bendeta bat, hauena. Ez da, zure taldeak ez du bendeta hori ez. izena pelikulagatik. Ez da, ez, kasua. Ah, Ondo dago, zeba hori ere. joia. Ondo dago. Gaizki gelditu nahi zortu, ez? Nik uste nun zela pelikulana. Nondik Pello, dator, berak Pello? ajoak sorpresa ere prestatu dizula. Baina orduan zati da bendeta. Ez dakit, galdera hori beti egiten dute, ez? Osa, ez naizela bat ere originala esan nahi Ez diozu. da hori, zu ez guionistak. Ba, Ez. Jon Garate, ni nahi gabe atera da gaur ere, gaie. Etzea bate originala guionista. Makina da, Jon, berarekin elkartu naiz eta plazer utxe izan da. Ez du arrazoirik, egia esan izenarenak, bai, izena ere estetikoa eta sororitateagatik da, bai. Oso polita da, Estetika eta sonoridade italiano horregatik. Mendekoa da, bai, italieraz. Eta hortik hartu zenuten pixka bat edo igual ez. Bai, italieratik datorrelako. Bueno, ni izan ezi beste guztiak aritzen ziren eskalariak izeneko talde mitikoan. Ni oso zalean nintzen eta eurek italian da asko aritzen ziren. Eta orduan hortik dator nik uste dute asuntoa eurek italiarekin duten erlazioa. Bueno, zuk ikasketak ere Bai. Italian egina dituzu. Bai, Erasmus egin nuen italian. Begira. Bueno, orduan ikasketak ez Erasmus egin zuen Italian, Erasmus diferentea. izan bali mazen. Ez zu 17 urtekin hasi zinen musika jotzen? 17 urterekin bendeta sortu genuen. Eta musika jotzen aguro, Bai, lehenago, bai. 5 urterekin musika eskolan da 8ekin tromboiakin. Eta ja Altsasuko gaztetxean lehenengo kontzertua eman nuen 13 urte nituelarik. Orduan izan zen nolabait ere, igual zirkuituan eman nuen lehenengo kontzertua. Bai. Eta Pello, igual jende asko ez du jakingo, baina noski zuk bendeta taldean batez ere tromboia jotzen duzu. Baina lehenago izan zenuen beste talde bat eta beste talde hortan bateria jotzen zenuen honela, kale eginez. Ez Pellok bateria kale eginez jotzen zuelako, baizik eta taldearen izena delako kale eginez. A ber. Hala. Sei urte maletatika, kamuak preso, joan zuran irriparrak, amaiera bako gaua, asturan baita daztana. Ze ona. Pello kale eginez! Eta zer da kale eginez, Pello? Kale eginez kriston taldea zen, egia esan ilusioa egin duten jartzea zuek, eta Begira. oraindik badira, urte batzuk pasa dira, ordutik hasita kale eginezek oraindik ensaiatzen jarraitzen du eta kontzertuekin espero dut beste kontzerturen bat ere eurek egitea, enaiz ni ari bateriarekin, baina kriston makina dira eta punk rock hardcore americano, NoFX, Bad Religion da estilo hortako taldeen hori egiten saiatzen ginen eta benetan bihotzan daramadan gauzak utxuna da.